Goi-mailako heziketa zikloak. Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa. Fabrikazio mekanikoko diseinua. Sareko informatika sistemen administrazioa. Mekatronika industriala. Automatizazioa eta robotika industriala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa. Ate irekien jardunaldiak martxoaren 23an eta 24an arratsaldeko 6etan. Ongi etorri ikusentzuleok, gaurko saioko 30 minutuak ordu erdia Oñatiko duatloiari eskainiko diogu. Zapatuan egin zuten lasterketa Oñatin bertan, favoritoen artean lastima Helene Alberdi etzela proban egon, bestela favorituek ez zuten kalerik egin, Mai Market eta Urko Erran izan ziren onenak, segituan ikusiko dugu lasterketak eman zuena, baina lasterketa aurretik hainbat triatleta ekarri genituen kamera aurrera, eta lasterketako giroa ere aurretik jaso genuen. Hauxe emaitza. Ondo goizen eukidu umian eta ibilbide desberdinak dana primeran fanda, eta honbe momentuz, jendia badator, así que señale ona. Giroape laguntzen dau? Bai, oina zeitxo apur bat sartu da, baina petzaien dugu gura dixabe lagunduko dauela, eta gure arte giroa harra dau, así que primeran. Nondik zatozi ezuek? Gazteiztik atorri. Ez, pasain urtean etorri ginen baita, 23 edo taldekoak, eta urten gutxiago, baina bai gogoekin. Eta alako egun baterako zela prestatzen zari, zein da rutina egunekoa? Beste lasterketa batzuena bezala, taldekoekin kotxak antolau etortzeko, astean zehar, segun ze lasterketa dagoen eta entrenamenduak aldatu edo, baina normala izaten da, ia berdina beste lasterketekin konparatuz. Lehenko aldisa da lasterketa honetan parte hartzen dozuela, zelan ikusten dozue, zelakoa da zuendako? Nire hirugarren aldia. Lehenko aldian izan zen olimpiko distantzian, luzeagoa, eta niretzako hobeta. Eta berea uste dut bigarrena edo hirugarrena. Eta pasaren urtean izan zen krono formato horretan. Zer modu zauzi momentu hontan? Gu pentsatzen du ondo gauzela, bentsat, forma honien etorri gara eta ondo gauz, bai. Giroape laguntzen dago apur bat, ezta? Bai, nire gustorako guala ize lartxo eta pima zargori, pizka freskutxo egun ezako beto, eta aizia dabil eta hori bai, aize, bai, bizikletan adibidez ez da hona izaten aizia, baina, hartu inbier da. Jendia animauko da irtetzea kalera eta behintzet ambientia sortzea. Rekorridoa askotan latu da, bai distantzian eta bai rekorridoa. Nire ustez lehen politxagoa zen deskarga igotzen zelako eta udanako portuare bai. Baina, hori ere itzuri nahi dute, baina handikan motxean ibiliko geha. Eta badakazu erronkaren bat talde moduan, individualki, markaren bat hautsi nahixa? Hemen beti da, ekipokoari aldean eta denboa gehien sartu, irabazi. Sekula ez dutine, Oñatiko duatloia da zirkuituko bakarrenetarikoa falta jaten aprobetako eta gogoa handisa neukonta nik hori. Disfrutetiakin eta dana mutiakin konformetanaz. Urteba gehiago eta Morales igual. Irua eta aldeko ikusten dozu edo aizia igual problema izango da? Aizia gemoten dau kontra joko dabela udana igotzerakoan da bai, hori problema da batez behin jar gutxi daukagun dako, bai. Horra, lasterketa aurretik hartutako adierazpenak joan gaitezen mamira, joan gaitezen lasterketan bertan gertatutakoa ikustera,
Esan dugun moduan favoritoek ez zuten kalerik egin, gizonezkotan Urko Erran izan zen onena, Maili Market iazko irabazlea nabarmendu zen emakumezkoetan. Horra emakumezko atletak lasterketa hasteko gertu lauterdietan puntuan josuen kanpaiak, orduan hasi zuten emakumezkoen proba, irteera puntuan 23 atleta, euren artean favorito nagusiak Maili Market, Besaide Astobiza, Arrate Mintegi, oso lasterketa polita egin zuen baita Ines Morenok ere, baina nabarmentzekoa izan zen emakumezkoen artean, 3. sailkatu zen Arrate Mintegiren eta 8. izan zen Ainize Barrainkuaren artean 50 segunduko aldea baino etzela egon. Emakumezkoen lasterketan horrenbestez podiumeko postuengatik borrokatzeko leia bizia izan zen pare-parean egon ziren indarrak, egia da Helene Alberdi etzela lasterketan egon eta haren utxunea ere nabaritu zela, eta horra ze erritmo azkarrean hasi zuten Maili Marketek, Besaide Astobizak eta eurekin batera zijoan Arrate Mintegik beste erritmo bat jarri zuten hasieratik diogun moduan, eta lehenengo korrikaldian segituan hartu zituzten hainbat eta hainbat metro. Herrigunean jarritako 5 kilometroko zirkuituari aurre egin behar zantzioten emakumezkoek hasierako minutu horietan, 18 minutu eta 23 segunduan geratu zuen erlojua lasterketa irabazi zuen Maili Marketek lehenengo tarte horretan segundu bat azkarragoa izan zen Besaide Astobiza, biak taldekideak hasieratik asmoa zuten lasterketa elkarrekin egiteko, eta denbora tarte horretan izan zen kapaz baita Arrate Mintegi ere lehenengo sektore hori egiteko, alegia 18 minutu 23 segundu lehenengo tarte hori egiteko, eta ondoren urrengo taldea 19 minututara joan zen, 19 minutu 7 segundu, bai Ines Morenok, bai Miren Josune Bikuñak, bai Naiade Belaskok, eta baita Miren Apraizek eta Lola Oiartzabalak ere. Esan dugu korrikako tartea Oñatiko herrigunean egin zutela, nobedadeetako bat izan zen Mondragon Unibertsitateko zuzenean 180 gradutako bira eman behar izan zutela ostera ere plazarako bidea hartzeko, horra duatletak bigarren itzulia hasteko gertu, horra Miren Apraiz arrasatearra ikusi dozue, eta hain zuzen ere aurrean saltoki trikideak taldeko bikide ikusi baditugu ere, taldeka onenak emakumezkotan Sestao triatloi taldeko kideak izan ziren, eta hor bide bagoien indar daude, batetik Miren Josune Bikuña Oñatiarra bera, Naiade Belasko eta Miren Apraiz arrasatearra. Eta emakumezkoak korrika ikusten ditugun bitartean, horra gizonezkoak ikusi ditugu plazan 15 minutu geroago, 5 gutxiagotan hasi zuten lasterketa gizonezkoek, horra irteera puntuan helmugarako zuzen horretara gerturatzen, irteera puntura gerturatzen, eta horra lasterketa hasiera. Eta hor ere, duatleta nabarmenak, Urko Erran zen favorito nagusia, eta ikusi zela hasi zuen lasterketa gasteiztarrak hasieratik jarri zuen erritmo oso bizia, eta 500 metro behar izan zituen ez gehiago aurrea hartzeko. Eta horra eguneko beste protagonistetako bat. Juan Martín Elespuru 1982an Oñatin duatloia egin zutenean hantxe izan zen Bergararra, 2022an hantxe izan da Bergararra. Lasterketa amaieran gainera izan ginen arekin eta ez pentsa erretiro hartzeko asmorik daukanik. Lasterketaga aurre galdera, lasterketa burura gizonezkoen kategoriako lehenengo bi korrikalariak ikusten ari zarete, zelako erritmoan Urko Erran, Lea Lablanka taldeko duatleta segituan hartu zuen aurrea, basekien lehenengo tarte horretan abantaila behar zuela bai ala bai, eta korrikako tarte horretan 30 segundu atera zizkion bigarren iritsi zen Iker Ortiz de Zarateri. Korrikalari bakarra izan zen 15 minutuko markatik jaisteko kapaz izan zena, 14 minutu eta 57 segundutan geratu zuen erlojua, eta diogun moduan basekien abantaila hori beharrezkoa zuela lasterketa irabazteko, beste batzuk bazirelako korrikako tartean beharrean bizikletako tartean ura baino azkarragoak zirenak. Hor asko galdu zuen Urko Erranek bizikletako tartean aurre hartu zioten, gorabera asko izan zituen gizonezkoen kategoriak, baina diogun moduan azken metroetan korrikako tartean ostera ere ezustea eman zuen Urko Erranek. Ikusiko ditugu irudi horiek guztiak, bitartean emakumezkoak boxesetara bidean korrikako lehenengo sektore hori beteta, lehenengo ordulaurdeneko lana eginda, horra azkar batean trantsizioa burutzen eta momentu garrantzitsua izaten da hori, ez da behar izaten ezer hanka sartzeko, zigorren bat jasotzeko, hor ere protokoloa ezarrita dago eta egin beharreko guztiak ondo ezarrita daude, hor ez dago denborarik galtzerik,
eta ondoren bizikleta gainean beste giarre batzuk hasten dira lanean eta horiei ere bidea egin behar zaie. 20 kilometroko tartea zeukaten hor duatletek aurretik, Oñatiko inguruetan ezarritako zirkuituari 20 kilometroko ibilbidean, bien bitartean gizonezkoak ikusten ari gara bigarren itzuli hori betetzeko lanean, ordurako Urko Erran eta Javier Fernandez aurrea hartuta, atzetik talde gehiago, horrere lasterketa luzatzen, eta bizikletako tartean 20 kilometro horietan ziklistek atzeko kaletik gora egin behar zuten, Arantzasuko Ama kaletik Asentzioko ermitaraino igo behar zuten, jaisten San Martingo aldapatik behera San Lorenzoko zuzenera sartzen ziren, Olabartaraino eta handik udana igotzen hasten ziren, han 180 gradutako bira eman eta bigarren itzuliari ekiteko. Segituan ikusiko ditugu horko irudiak, esan dugu korrikako nobedadeetako bat Mondragon Unibertsitateko zuzena zela eta hortxe ikusten ari ginen duatleta asko lasterketa tarte horretan, bigarren itzulia hasteko gertu Oñatiko plazan ikusi dugu lehenengoa pasatzen Urko Erran, atzetik Javier Fernandez, Iker Ortiz de Zarate, Adur Eskizabel, Aimar Murua, Koldo Etxebarria, Ruben Ruzafa, Gontzal Bilbao, Jokin Lizeaga, zenbat izen, zenbat duatleta maila honekoak, hemen lehen aipatutako 180 gradutako bira hori, eta aurrealdekoen borroka horretan nabarmentzekoa 12. postuan Aloña Mendiko Beñat Guridi, 12. sailkatu zen 16 minutu eta 36 segundotan, 27. izan zen lehenengo tarte horretan, korrikako lehenengo tarte horretan, bizikletako tartean ibili zen bikain, 6. denbora honena egin zuelako 34 minutu eta 34 segundotan egin zuen bizikletako zirkuitua, eta 9. denbora honena egin zuen azkenengo korrikako zatian. Horri esker 12. sailkatu zen. Eta horra lehen aipatu dugun eguneko beste protagonistetako bat, Juan Martín Lespuru. Duatloiak egiteko ez dagoela adinik, erakutsi zuen bergararrak beste behin zapatuko lasterketan. Horra, duatletak, poliki-poliki, korrikako lehenengo sektore horretan egin beharreko lanak burutzen, lehenengo berotua hartuta, eta horra Urko Erran 30 segunduko abantailarekin iritsi zen boxesetara bizikleta hartzera, 30 segundu baina Iker Ortiz de Zaratekiko izan be Javier Fernandez bigarren sailkatu zenari minutu pasatxoko tartea aterazion lehen tarte horretan. Horren beste, zirudiotan Urko Erran bigarren sektoreari aurre bakarrik egiteko asmoarekin, esperantzarekin alaxe egin zuen lehenengo itzulia, baina bigarren itzulian harrapatu egin zuen taldetxo batek. Hor zeuden besteak beste, lehen aipatutako Javier Fernandez, Iker Ortiz de Zarate, Adur Eskizabel edo Aimar Murua moduko triatletak eta harrapatu bakarrik ez, Javier Fernandezek aurrera egin zuen erasoa jo zuen, ikusiko dugu hori irudietan, naiz eta ondoren bizikleta gainean egindako eraso hori etzen nahikoa izan azkenengo sektorean lasterketa irabazteko. Horra Urko Erran Asentzioko ermitarako bidean, bizikleta gainean nork egin zuen bigarren denborarik onena, Ruben Rusafak normala den moduan, duatloiak baina ez dira bere espezialitatea eta naiz eta bizikleta gainean oso ondo ibili zen, Iker Ortiz de Zarate ikusi berri dugun triatleta saltoki taldekoa, atzetik poliki-poliki beste triatleta batzuk, horra 105 zenbakiarekin Koldo Etxebarria ikusi dugu, eta talde hau batu egin zen aurrerago ikusiko dugu hori, batu egin ziren eta azken kilometroak erabakigarriak izan ziren bereziki tontortxo horretan jo zuen erasoa eta horra hasi zen bakarrik bidea egiten. Lehen ere aipatu dugu, malda gogorrak zeudela zirkuituan zehar, distantzia motza bai, baina lasterketa leherkorra, baserri bideetan bereziki Asentzioko ermitara igotzeko malda gogorrak eta gero jaitsiera bihurria irudietan ere ikusi dugu lehen, hortik eta ostera ere Oñatira jaitsi beharreko tarte hortan San Martingo aldapan behera jaitsiera bihurria dela, ondoren bai, ondoren udanako aldapak ere hortxe zituzten, baina 700 metro baino ez zituzten egin behar, desnibela etzen handia eta gainera errepidea ona da eta hor ez dago malda handirik. Irudiotan beste debagoien dar bat, Aretxabaletarra Aloña Mendiko elastikoa defendatzen, Ainize Barrainkua bizikletako tartean ze tarte hona egin zuen hor, 8. postuan sailkatu zen Atxabaltarra, baina bizikleta gainean 3. denbora honen egin zuen, Atxabaltakoaren aurretik beste taldetxo hau, eta tartean Ires Moreno, Olatz Market, Naiade Velasco, Libe, Lafuente, Ero Miren Apraiz moduko triatletak, eta baita Miren Josune Bikuña ere azken malda horietan,
eurak elkarren artean berbetan ikusi ditugu horra, tontorra eta hor egon zen gizonezkoetan erasoa segituan ikusiko dugu eta hortik San Lorentzorako bidean triatletak. Horra Miren Josune Bikuña San Lorentzoko zuzenean Olabartarako bidean, aurretik Miren Apraiz Arrasatearra, taldekideak biak diogun moduan, talde moduan, eurak izan ziren lasterketako onenak, azken metroak geratzen zitzaizkien bizikleta gainean udanarako bidean batak besteari errelebo eske, diogun moduan lasterketa ezin hobea, Debagoiendarrak protagonista emakumezkoen kategorian, eta begiratu atzetik aurrera lehenera aipatu dugu ze ondo Ainize Barrainkua zelan igartzen den azken urteak bizikleta gainean egin dituela laboralkutxan, aurre hartu zien bi ordezkariei, justu ere San Lorentzoko zuzen horretan. Apur bat aurrerago, besteak beste, Naiade Velasco, Sestao triatloi taldeko kidea, hor aurretik zijoan, baina atzetik aurrerako bidea eginda Miren Josune Bikuña aurrerago zailkatu zen 6. izan zelako, lau zenbakidun dortxalarekin Olatz Market Atletiko San Sebastian taldekoa, horra Arrate Mintegi 3 zenbakidun dortxalarekin haizeak zela baldintzatu zuen, bereziki bizikleta gainean egin beharreko lana, 3. postu horri eusteko kapaz izan zen Alusigma Peñota Dental taldeko atleta, 6 zenbakidun dortxalarekin saltoki trikideak taldeko Besaide Astobiza, ondo eutxizion 2. postu horri. Besaidek, naiz eta bizikleta gainean 5. denbora honen egin zuen eta hemen lasterketako protagonista. Hemen Magi Market bizikleta gainean 2. denbora honen egin zuen 39 minutu eta 21 segundutan geratu zuen erlojua, baina ordurako abantaila polita zeukan, atzean utzi zuelako taldekidea, baita Arrate Mintegi ere, eta ordurako giarretako arazoekin irudiotan ikusten ari zareten moduan, eta emakumezkoen lasterketatik gizonezkoen kategoriara eskerrak eman antolatzailei streaming bidez eskaini zuten lasterketa eta bertako irudiak dira hauek une honetan gakoero momentu garrantzitsua egon zelako ordurako Urko Erran harrapatu egin zuen talde horrek eta une horretan tontortxo horretan jo zuen erasoa Javier Fernandezek. Erasoa jo ritmoa aldatu metro batzuk hartu zituen eta hortik eta plazarako bidea bakarrik egin zuen. Urko Erranek ezin izan zion eraso horri erantzun, ez berak eta ez gainontzeko triatletek ere, Javier Fernandezek hor denbora tarte polita hartu zuen, hainbate segundu, urrezko segundu, baina etzen nahikoa izan lasterketa irabazteko. Urko Erranek basekien erritmoari eutxieskero bizikletan ondoren korrika beste aukera bat izango zuela, gainontzekoak baino azkarragoa delako Erran korrika, ikus dezagun baina hori guztia irudietan, horra Javier Fernandez lehenengoa plazara bizikleta gainean iristen, hainbat segundutako abantailarekin hain zuzen ere. Ikusi dugu ibilbideko lekurik gogorrenean zela josuen erasoa eta ze luzeak egin zitzaizkion azken 2 kilometro terdi horiek. Horra, azkenengo sektoreko lehenengo metroetan eta azken metroak emozioz betetakoak izan ziren, baina lehenago goazen emakumezkoekin azken lanak, horra Miren Apraiz aurretik hainbat triatleta zituen Miren Apraizek eta horien artean azkarrena irudiotan dozuen. Magi Market aurten ere oinatin azkarrena erabat unkituta saltoki trikideak taldeko kidea ordu bat 7 minutu eta 55 segunduko denbora eginda, Magi Market onena taldekidearen zain geratu zen helmugan bertan, minutu eta erdi egon zen zain, horra Besaide Astobiza, minutu eta 34 segundura, saltoki trikideak taldeko laguna 2. postua neuren arteko bezarkada, eta podiuma osatzen Arrate Mintegi, ordu bat 10 minutu eta 8 segundutara. Horra irudiotan, kontua da 3. zailkatu horretatik, 8. 50 segunduko aldea baino etzela egon, hor hainbat lagun elkarrekin helmugaratu zirelako oso tarte txikiarekin eta moto gainean azken metroetan lagundu genion irudiotan dozuen Ainize Barrainkoari 8. postuan, ura ere ordu bat 10 minutu eta 58 segunduko denbora eginda.
Horra, 3 onenak, Maili Market, Besaide Astobiza eta Arrate Mintegi. Segituan ikusiko ditugu gizonezkoen azken metroak, ederrak izan zirelako. Horra, aurretik zijoan Javier Fernandezi atzetik aurrerako lanean, Urko Erranek aurreratu egin zion, aurreratu bakarrik ez baita erritmoa aldatu ere eta hor erabat lehartu zen Javier Fernandez. Urko Erran azkarra da korrika basekien harrapatuz gero lasterketa poltsikoan zeukala, 58 minutu eta 8 segunduko lana eginda Urko Erran Oñatiko duatloiko irabazlea azken metroetan. Lasterketa ezin hobea baita ere Javier Fernandezek metro gutxigatik galdu zuen lasterketa hori, 2. sailkatu zen eta 3. Iker Ortiz de Zarate saltoki trikideak taldeko mutila. Horra, lurrean lehenengoa eta 2. sekulako ahalegina egin eta gero, eta horra Iker helmugan ura ere lasterketako tarte batzuetan 2. postuan sailkatu zen, saltxa polita egontzen aurrealdeko postu horietan, ikusgarria 2 kategorietan egontzen leia. Ederra benetan aurtengo Oñatiko duatloia ikusi dozue laburpena, lasterketa ostean hainbat lagun ekarri genituen kamera aurrera zelanez protagonistak, lasterketako irabazleak ere geurekin izan ziren eta podiumeko irudiak ere jaso genituen. Oso ondo, guztua, debuta zan da lehenengo aldia izateko guztua. Eguraldia ona? Bai, eguraldia portado da, ez du inberogi, hotza gire ez, hasi, ondo. Lehenengo aldia esan dozu, ze pentsau gatu Oñati, jendeak eta animau dauala? Bai, jendeak asko ez dutezun da hori eskertzea, bai. Trantsizinuetan, eukidozu arazoren bat? Bai, egia zen bastante magala nahi sortan, así que hobetzeko gauza bat, kontutan hartuko dugu. Ni oso pozik, oso gogorra, aldapa izugarriak, baina oso pozik. Laugarren geratu zara? Honia, laugarren, eta gairretu 3, baina laugarren ezinen oso pozik. Bueno, pozik, baina petardazoa izan dut. Orduan grupeta batekin dengoen, eta eskenean bikiak igozezki, eta, bueno, ez genekien 2. zatia nolakoa zen, baina aldapatxua orduan. Nahiko gogorra, bai, sorpresa izan da. Bueno, dana dala, gentian animoak, eguraldia hori ben lagun eukidozue. Izugarria, Oñatin beti ambientazo, jendea beti garrasika, musika, puntu guztitan, eskertzea pila. Bai, hori da, pasain urtean ni hemen izan nuen nire debuta, eta esaten duan bezala, egin dituan lasterketatik hau, jendearen animoak eta lasterketa guztian ikusten dira bai bizikletako zirkuitoan goian, bai herritik baita, orduan izugarria dagoen giroa. Ondo pasa dugu, bintzat, oso gorra, urtero gero ez da gogorragoa, azkarragoa, azkarro korritzen dut, ere beti erdialdean gaude, inoiz gaz aurreaka, baina generalian oso guztua. Rekorrio berria, velozidaian jundeteke, mantxo ere bai, osea, polita. Talde moduan zela ibilizarie? Bueno, nik aurten errelebo gutxi eman ditut, esan dut, antzerki bisatin dut, ezin dut, eta gero, bueno, aldun, baina beti horre biltzen dut. Gazteak azkarra biltza eta oain ibila antzerkitan. Ezin dut, guzi ez ulan egiten, da azken momentu, bueno, zeo raskatzeko. Trantsizinuak eta zemuz joan dira? Azkar. Leku gutxi genukan bizikleta sartzeko, gezta gutxi o bizikleta gehiago daude, baina, bueno, azkar. Gero, korrikakoan beti gemeloak eta muskularki gaizki, lehenbizio kilometro arte, baina gero guztua. Bueno, zemuz joan da karreria? Ondo, uste nahiauko beto, bai. Jentia oso bizkor, eta ni motel, neure ritmora. Eta hasieratik akabera, ondo. Ontsentzeka bastante ondo, eta bizikletan hobeto txuago, eta ondo, bai. Urrengo urtean hemen ikusiko zaitugu? Ai, galera zaila. Ez dakit, enoia esatera ezetz, bestela barra etxen dozteta. Ez dakit, ikusiko. Gorputzak aguantatzen badago igual bai. Hoi gorputzak, segun ze esaten daben, harin biako jaukazo. Bona, inize, zen moduz? Oso pozik, oso ondo. Marka ona? Bai, oso pozik, bai. Bai, izazanez, espero nekisen korrika oso ondo nun egongo nintzen, nekisen bizikleta nahiko ondo moldatuko nintzela, eta remonta balizen on nahiko txo, eta gero bukaerarako korrikan postuan baten bukatzeko. Ibilbidea, ze pentsau jatzu? Oso politxa.
Bai korrika eta batez be bizikletan baserri bidietatik itzen den zatisa da, niri oso politxa bezalagat, bai. Eta girua? Kristona, osea, bizikletako ibilbidea jentez beteta eta korrika zesan ipez herrixen, mundu guztia animetan eta izazan kristona ambientia. Errepikatzeko modukoa? Claro, bai, seguro. Bai oso pozik, Txeko karrera izan da eta presiño asko norbera dako bere presiñoa, baina presiñoa daukot eta oso gustora, bai. Eta zure gainezeren beste faktoriak, egualdixa, jendia, hori dana, ze moduz? Jo, komentatzen ibili gara eta nire taldekideapek berdin komentau da, kriston ambientia. Horre, asentzion eta bizikletan, musikia baita, ambientia, jende portia, hemen txapakitunen paria, jende bila, plazan, kriston ambientia, eske merezido betortzea, Nire taldekideak esaten dagoa dala Euskal Herriko karrerarik politena. Horrek esan nahi dago ez dela azkena izango? Ez, pentsaien dut ez, espero dut ez zentzat. Ez. Bai, ongo dia gixau, bai. Bai, oso pozik egia esan. Espero zen duen emaitza? Ez, irratian tala komentatu, nentorrela pixka bat molestiekin, tala, ez negola, banekila ez negola nire uneko unegan, eta ez nun bat ere espero, gaina bere Zeleni Alberdik inbehar zuen, azkenean ez naiz egon berekin, ezakize ez da atera, igual umean zerbait edola, ezakit, eta oso pozik. Dana, ondo neurtuta, bizkor, trantzizioak bai bizkor, hor zein izan da zuretzako zailtasun puntua? Zaiena nik uste izan dela lehenengo 5 kilometroak, zeba bai nagola arazoekin korrika, eta orduan lehenengo 5 kilometrotan aguantatzea igual okerren eraman detena, eta esan dezuna trantzizioak egia esan oso ondo eta oso azkarrin ditut, zeba bai lehenengo trantzizioan tartea irekiet eta bigarrenaren nahiko azkarra izan dela uste dut, eta hori, bai zaiena igual lehenengo 5 eta gero bizikletan arrate ez genula lortzen desengantzatzea eta bigarren buelta arte jungeala taldean. Emozionantia izan da, helmugara iristia, zain geratzea eta ero besarka da hori. Bai, komentatu dut lehenago ere, garaipenaren parte handi bat besairi esker izan dela, zeba astean zar egon geha komentatzen, igual karreran den nondik norakoak, nondikan algen unjo taktiko kitala, eta baizala lehenengo 5 kilometroak biak batera aguantatu, bizikleta nahi genuen saiatu batera egin, ezin izan da, baina ikusietenean beraz etorrela bigarren ere atzetikan eta banekin sartu bazala bigarren postuan, itxoin diot metan, zebaite zian kriston ilusioa. Bueno, zorionak, zer moduz joan da? Eskerrik asko, ondo. Irabaztea beti albiste ona, ez? Gustora ibili zara, ondo moldatu zara? Bai, bizikletan ez hain ondo, baina korrikan ondo moldatu naiz eta posik emaitzarekin. Azkenengo buelta hortan, remontada itzela. Bai, ez nuen pentsatu, nire buruan ja negoen bigarren postuarekin, ja. Baina hor, badago giro bat, hor ikusi dut, eta esan dut dena eman, eta ber gertatzen den, eta azken metrotan harrapatu diot. Ordan zure buruari esegitu dotzazu ez dutzea azkenengo txampa hortan? Claro, azkenean zer egingo dut, bigarrenarekin geratzea, behintzat saiatzea ez, da, ondatera zain. Bestetik, beste aldagaiak, herriko girua, eguraldixea hori zela joan da? Eguraldia bikaina, niretzako, aizea zegoen bizikletan, baina hori ezin dugu zer egin, ez? Eta giroa, kriston giroa. Nire asko gustatzen zaite duatloi hau, iaz, izan zen nire lehenengo aldia, eta alba dut, urtero torriko nahi. Some of them split, some of them stay, some of them walk on by. I got a few friends I love till I die. From all these people I try to learn. Some of them shine, some of them burn. Some of them rise, some of them fall. For good or bad, I've known them Ikusentzuleok onaino gaurko saioak eman duena datorren asteburua bete-beteta dator, besteak beste Elgetan mendila azterketa izango dugu, horrekin batera txirrindularitzan Dorletako amak aurtengo ziklistak aurkeztuko ditu,
Usarragako igoera izango dugu Gazte mailan Antzuolan, ziklismoa ari naiz eta horrekin batera urteko hitzordu nagusietako bat, Gorlako igoera ere egingo dutelako. Hori guzti hori, hurrengo astelehenean erakutsiko dizuegu, Armaiatik saioan. Ondo segi. Goi-mailako heziketa zikloak. Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa. Fabrikazio mekanikoko diseinua. Sareko informatika sistemen administrazioa. Mekatronika industriala. Automatizazioa eta robotika industriala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa. Ate irekien jardunaldiak martxoaren 23an eta 24an arratsaldeko 6etan.